Mil esker gomitatzeagatik. Idazlean iz, euskaraz idazten du, eta badu kasik 50 urte orain. Badu bulta bat, hasi nintzen gazte-gaztia, 15 urtetan herria, astekarian. Eta orain arte segitzen dut, eta pentsatzen dut, orain pixka bat lasaitzen hariko naizela. Sartziaikin ere, bref, demora goxoago ere gozatzen, jakin behar dut. Beraz, Euskara Batua eta literaturaz iparaldean hitz egiteko ez dakit nina izenez egokiena, zenta beti entzuten ditut kritikak ene Euskarari buruz. Batzuetan batu egia da eta beste batzuetan ez da bat ere batua. Batzuetan erresegia da, beste batzuetan oso zaila da. Batzuetan gehiegi ulertzen dute eta beste batzuetan kriptikoa da. Ez dakit gehiago ze oinetan dantza egin. Ara, ez dakit, ara. Anekdota bat emanen dut. Doela gutxi maiatzen solasaldi batzuen ondotikako Bazkario, Paro eta bero horietarik batean. Donostiako lagun batek, eta Euskararen ulermenaz, euskalkiez, eta hola mintzo ginelarik. Edan ondoan pixka bat libratzen gira euskaldunak. Eta tematika hori etortzen zaigu beti, Euskara Batua, eta bref. Eta beraz hortaz mintzo ginen, eta deplauki gaiten daut, itxarozuk badakizu egin behar zinuken. Batuago idatzi, Gipuzkoarrek ulertzeko gizan. Eta hain nintzen, lehen entzun aldean pixka bat sifritu niz, badut amodio propio bat, orgulurik ez dut, baina hori badut amodio propio bat, eta gero, etxerat joan niz oinez, bai hona zeharkatu, janti espiritu zubiat, arrazoin zuela azkenean euskal komunitateak, euskaradunen komunitate zabal horrek, gero eta gehiago, iparaldeko idazleak ere, hegoaldeko idazleek bezala, izkiria edo idaz dezaten eskatzen diola. Zuzenki ezpada subliminalki. Irakurtzen baitira kritikak edo iruzkinak alde horretarat doazenak. Beraz, Euskara zaila, ez Euskara zaila, Euskara erresa. Horiek denak sartzen dira, nola egan, gomendio ez zuzen horietan. Eta orduan, galdera zera izaiten laitake. Zergatik ez nuke, zergatik anen nuke, abandonatu beharko, arras, iparraldeko euskalki hau. Hor daukat, kanoi bola bat bezala, astuntzen hau, ene irakurletarik urruntzen hau, mozten dut zilborra, nire etxekoekin, oragarreko euskararekin hemen bagira bi oragartar, agur, nunda, ez dut ikusten, bi oragartar eta hirugarren oragartar bat ere aipatu izan da Jean-Errikar Goizuntan, erraiteko herri gisako puru handian girela, hala ere, hain euskalduna, orain, hain euskalduna ez den herri horretarik ateratzeko. Jatorri horiekin moztu, erabat, eta mintzatu, ez dakit nik egaldean hitz egiten den bezala. Erretzen, ez, fumatzen dut, eta embarkazio batean sartu nahi, eta boligrafoa, hemen txea daukat, eta beste, boligrafoak, eta ez dakit, holako gauza hainitz, neretu eta horrekin idatzi. Hori, auto bat izaiten alda, eta ene arazoak konponduak dira. Arazo bat. Hau da, hitzen ulermenaren arazoa. Gero beste arazo bat ere izan daiteke, hitzen edukiarena. Eta hor behar bada, ez du euskara lainotzeak edo zuruntzeak hitzen edukiaren misterio hori lehunduko edo goxatuko. Hor beste erronka bat bada. Nahi nuke kondatu ere, zenta euskaldun bakotsak badu, izan euskaldun berria ala euskaldun zahar, hor berdin da, zenta euskaldun zahar gauzkatenak ere euskaldun berriak gira edo berrituak, neurri batean. Bestela ez ginen gaur euskaraz mintzatzeko gai izanen ez baginu nolabait, noizbait gure bizitzetan euskara berreskuratu.
Hala. Eta beraz, Euskara batuarekilako historioa, nik aspalditik entzun dut, afera hori, eta ez baitez bada tematika esti batean. Hada, denboraetan 70ko hamarkada hortan, uste dut, Euskal Herrian, eta iparraldean ere, ez da bada politikoa eta ideologikoa zela Euskararen bidez plazaratzen zena. Beraz, Euskara batuaren alde zinean, beraz progresista, iraultzailea, eta askatasunaren aldekoa. Euskara ez batuaren edo ez hain batuaren alde zinean, beraz zinen kontserbatzailea, progresista neurri batean, eta libertatearen aldekoa. Eta askatasuna eta libertatearen aldeko hitzen edukiaren ezberdintasuna bada. Nik egiten dute, poeta naiz alde honean eta alde txarrean. Beraz, ez da bada hori segitzen nuen, hemen bada eta ikusten dut Gexan Alfaro eta bazuten aldizkari bat, Euskara batu puro antzutena, zabal, eta hor bazen Euskara eskaintza bat, neurri batean ni nintzen herriako irakurle eta herrian idazle gisa, batzuetan ulertzen ez nuena. Baina ulertzen ez nuena, ez ziren baitez bada hitzak, ziren hor transmititzen zen ideologia, hor transmititzen zen ziren eztabadak, garai hartakoak, eta gogoratzen zirezte, burua aski, jan daukute eztabada horiek duela guti arte. Beraz, holako eztabadak baziren, eta ene kasuan, interesatu niz gehiago Euskara batuari, hasi naizelarik, hemen gela hontan batzuek esperientzia hori kontatu dute, hasi naizelarik ene aldian, zeruko argian idazten. Zenta zeruko argian idazten hastean, ez nuen idazten hala ere herriarako idazten nuen bezala. Bazen halako beste molde bat behar nuela landu hegoaldean ere ulertu nindezaten. Baina enuen asko aldatzerik. Zenta bere hala herrian idatziz ere, herrian aukeratua zuten edo hautatua zuten hizkuntz erizpidearen arabera, aditza jadanik batua zen. Gehien bat, edo hortarat bazoan. Eta eredu hori. Eta beraz, hortik, pixkanaka, emeki, astiro, beste Euskara mota batean izkiriatzen ere hasi nintzen. Baina oro har, uste dut, eta alde on bat izan daiteke, nola alde txar bat izan daiteken, ene Euskara historio horien guztien gatik, holako arago bat dela. Bada, nahas bat, bai euskalkien, eta bai batuaren artean, burbuilan da, hitzak hor dira, eta gehien bat, enetzat, euskaraz idaztea, da batuaz idaztea, biztan dena, baina da batu hortan, sartzea, beste euskalkietarik jasotzen dituzten hitzak edo sintaxiak edo egan moldeak edo horik denak sartzea. Eta ene ustez, Euskara batua ez da izango euskalkiak desagertzen badira, eta desagertzen badira ezpada euskalki horien hatzik, trazarik, aztarnarik gelditzen literaturan. Eta literatura beste euskaraz egiteko moldeek ez bezala, oda irratia edo edizioa edo kazetagintza edo administrazioa, literaturan badugu halako libertate bat. Edo gure buruari uzten diogu askatasun hori euskararekin, euskarazko hitzekin, jolasteko, hitz horien erabiltzeko, eta erabiltzen ditugularik holako bizi berri bat emaiten diegu. Eta euskara batuko hitz hainitz, goizuntan aipatu dira Gexanek eta aipatu ditu hitz zonbait, neologismo moderno eta horretaik aparte diren eman dezagun ekoiztu, eta hitz horiek oro
ikusten badugu, eman dezagun, ailandu hinak baten tekstua, ekoitzi, edo ekoiztu, gauzitzen dugu. Hara, egan nahi dut, hori da, ez da esmatua, egoaldetik etortzen zaizkigu gure lehenagoko hiztegietako hitzak. Eta hori biziki interesgarria da. Eni duritzen zaut. Bai, nahi nuen honekin finituko dut anekdota jipi horrekin, aipatzen ditut hitz berri horiek. Badira hitz berriak, egoaldetik etortzen zaizkigunak, badira hitz horiek euskal literaturatik hartuak direnak, Leizagaga, gure izagak, gure stars horiek, beraz horietaik hartzen ditugunak, ekoiztu bezala, eta badira ere, laborantza mundutik etortzen zaizkigun hitzak. Eta bi nahi nituzke aipatu, zenta ni laborari alaba naiz. Eta hori behar bada, oraindik ere naiz eta Santispiritun bizi naizen pixka bat ageri da, izaiteko moldian eta badut olako laborari ispiritu xoxo bat. Eta zaintzen dutana eta lantzen dutana. Bi hitz, baizik, ez dut aipatuko, hezi eta hausnach. Lehen aldiz, gazte bati edo haur bati edo eskola batean hezi hitza aplikatzen entzun dudalarik, kezkatu naiz, zenta iduritu zait, bazela hezi hitzoren inguruan halako violentzia bat. Zenta enetzat, hestea, zaldien hestea, sakuraren hestea, eta heste prozesu hori etzen baitezpada goxoa. Eta beraz, ikastoletan eta leku horietan heste edo hezi hitz hori aplikatzea etzen txaina leona gure haurentzat. Beste gauza zen, hausnach. Enetzat beti hausnagian ari zan dira behiak. Hara. Eta lehen aldiz, hausnach hasi naizelarik, hunkitu duten epantza, hain zen, ari nauk hausnagianak. Eta ez baitezpada hausnach txarrean. Baina gaur, zuentzat, ene hausnagiko berenak eskendi dizkizuet.